que tu fais le traçage, il y a beaucoup des autres bénévoles qui vous accueillent et qui vous amènent. Bideak podcasta. Ostegun eta igande goizero atal berri bat naiz irratian. Eta nahi eran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan. Naiz irratia eta Media Bask. It's 4 a.m. I can't turn my head off. Wishing these memories will fade and never do. Turns out people lie. They said just snap your fingers, as if it was really that easy for me to get over you. I just need time. Snapping 1, 2. Where are you? Bueno, egin dizuegu plana paperjale.eusekin, zuek etxean liburu hartu, irakurri eta sartu proiektuan, iruzkinak jarri eta lagunak egiteko. Baina noizean behin, utzi liburuak etxean, eta atera kalera, atera antzokietara. 'Cause I might snap. I'm writing a song. So this is the life. Oiana, prestatu duzu agenda? Bai, egin dut. Eta plan asko daude asteburu honetan? Bai, dexente. Orduan erabakitza kostatuko zaigu. Bai, batematek erabakia dauka ja dagoeneko zerbait, ez? Ostiralean, bihar bertan. Batematek ni naiz? Bai. Bai, ni antzerki bat ikustera noa bihar. Baina baduzu hortik hasi gaitezke, zer ikusiko duzu? Hortik gara? Hobe isilik. Eta non? Tolosako Leido Hori radioan. da, atxaleko 8etan, ez da? Eskerrak zuk esan duzun, ez bainekien ordua. 8etan izango da. Snapping 3, 4. Don't need you here anymore. Get out of my heart. Baina beste proposamen batzuk ere biharko aipatuko ditugu. Vale. Bai, Alderrai ikusteko aukera izango dugu Amore Bieta Etxanoko Zornotzaretoan ordu berean 8etan. Bertan historiak lapurtzen dituen ipuin kontalari bat izango dugu. Jerma, Ane Pikaza Max sarietarako hautagaia da, aktore honenaren lanean, eta bertan ikusi ahal izango dugu Iruñean, egongo dira ostiralean, Gaiarre antzokian, atxaldeko 8etan. Eta Iruñan engo den emanalditik, Iruñako zuzendari bat duen ikuskizun batena. Heresia, Oier Zunigak zuzendutako lan hau, Hendaiako Mendizola kulturgunean egongo baita ikusgai, atxaldeko 8etan. Eta beste antzezlan batzuk, Agurra, Bilboko BBK aretoan atxaleko 7:30 izango dira, Inigo Gastesi eta Kandido Uranga, aita semeak antzezten dituzten ikuskizun honetan. Pasarte bat eskaini ziguten bigarren kafean. Hemen izan ziren biak gonbidatu eta hasierakoa izan zen, ez da, egin zuten hasiera. Hasieran, bai. Bai, polita izan zen. Get out of my head. Eta komediara pasako dugu. Ez naiz inoiz Dublinen egon, hemen izan genuen Marcos Goikolea bere gidoilaria, eta Inigo Aranburu ere aktoretako bat. Elorrioko Arriola antzokian izango dira ostiralean 8etan, eta larunbatean berriz, Igorreko Lasarte aretoan, atxaleko 8etan. Eta ostiralerako azken proposamena, Amaraun, bertso eta dantza nasten dituena, Lazkaoko Areria kulturgunean 7etan. Presa a la playa o una tronja a la montaña. Bueno, baina nik hobe isilik ikustera joan behar dut, ezin dut besterik ikusi, beraz, larunbaterako? Larunbaterako, bai. Album, ez dakit ikusia duzu, baina... Bueno, beste ere materia proposatuko dizut. Album, Luraldiaren barruan, gaueko 9:30 egongo da ikusgai, Zorrotza aurreko arte workshop leku horretan, eta Voluptatem, hau da zirko ikuskizuna, nahi baduzu larunbatean ere zirkoa ikus dezakezu, Gasteizko Felix Petit antzokian atxaldeko 7etan. Beste antzerki bat ere proposatuko dizut, Balbea. Iñaki Ziarrusta ikusteko aukera izango duzu, zahartzaroaz egiten duen bakarrizketa eder honetan, Azkoitiako Matadeixen atxaldeko 7etan. Eta Hondamendia ere ikusteko aukera duzu, Baiataunen larunbatean 7etan herri antzokian, Juanba Berasate egin atxaldeko 7etan. Eta elkartu dira Sara Ainoa, Zugarramurdi eta Urdazubiko herritarrak, eta beraiek egin dute pastorale bat. Maieren tragedia pastorala, eta hau egingo dute Bergarako udal pilotalekoan atxaleko 5etan. Pastoralen inguruan ikusten dut egunen batean gonbidaturen bat ekarri behar dugula, eta akaso hauek interesgarriak izan daitezke. Bueno, entzuten ari bazarete beraz? Oiana harremanetan jarriko da zuekin. Bai, hori neukan buruan. Cauen soles quan arriba la tardor, com les
Eta dantza proposamena aitzindariak. Zangotzako Karmengo kulturetxean 8etan, eta egia da ikuskizun hau beti Nafarroan eskaintzen dela. Ez dakit bertan, ikuskizun honekiko maitasun berezia duten edo, eta emakumeak omentzen dituen dantza garaikideko lana da. Hoiek beraz, larunbaterako proposamenak. Eta iganderako zer badakizu hemen, saio honetan igandearen aldarrikatzaile sutsuak garela, eta ez dugula nahi etxean gelditu igandeetan soilik astelena datorrelako. Oso ondo, begira, Erandiora joan zaitezke, eta bertan Sagastitarrak familia komedia hau ikusi atxaldeko 7etan. Dantza pixka bat nahiko bazenu, trash ikus dezakezu Azagrako areto nagusian atxaldeko 7etan. Pixka bat perkusioarekin ere eta birziklapenaren inguruan egin duten lan hau. Ez dokero desentxufatua, hauek ere Mikel Martinez eta Patxo Telleria alde batetik bestera dabiltza, eta Mendaron izango dira 6:30. Abundance, dantza edo performanza, Lezoko Gezala auditoriumean egongo da 7:30, Jaiotz osa lana, hemen gainera duela gutxi egin genuen galdera batez, inkesta batean edo zozketa batean, ea zein zen Gartxotekin dantzan ikusten genuena. Hoxe. Eta Printze Urdina eta Laranja erdiaren historia hori pixka bat alde batera utzi nahi duen lana omen da. Basotik itsasora ere, dantza ikuskizuna eta gainera aurretik dokumental bat eskaintzen dute, Arangurenen izango dira atxaldeko 7etan. Eta Bilboko La Fundizionene dantza, o futuro e ancestral. Eta ez dut amaitu nahi gaurko proposamen bat egin gabe. Amaterra da, baina Zurriola Antzerki Eskolak gaur 7:30 Jareñon, Donostiako Gazteztenan estreinaldi bat egingo du. Ara? Eta kabareta da. Ui? Eta beraiek sortu dute bai testua, Iñaki Zize gainera hemen izan genuen, eta Xabier Terronesek egin dute testua, beraiek sortu dute, beraiek abesten dute, eta nik uste dut gauza amaterrak ere interesgarria direla, eta esan egin bar nuen, nik ere. Noski, artista amaterrak dira etorkizuneko izarrandiak. Hoxe. Zer dutan? 7:30. Osando. Adorez, eta gora egiten du ahalduen guztietan, baina ez du ezer usten. Empatia basoa mozten hasi da, eta zurekin. Ez esan ez dizu egula planik eskaini, ze pila bat aipatu ditu oianak, aukeratu, eta gero astelenean etorri bigarren kafeko txatera kontatzera ea zer ikusi duzuen. Guk aurrera jarraituko dugu kafe hutsa hartzera goaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Josu Jeregi, Donostia, disiplina anitzeko artista eta kultura kudeatzailea. Txikitatik izan du kultura aldamenean, batez ere kantua. Donostiako Orfeoian urtetan aritu da abesten. Bertako pertsona gazteena ere izan zelarik 14 urte zituenean. Bere ikasketetan, zeharkako txirula, dantza eta enpresa humanitatea daude. Baina batez ere, kantua. Donostiatik Holandara joan zen ahots musikan trebatzera. Eta gero, Suitzan jarraitu zituen bere ikasketak Cantorum Basiliensis eskolan, interpretazio historikoaren atalean. Horrez gain, beste hainbat irakaslerekin ere eskolak hartu izan ditu. Trebatzen jarraitzea beti izan baita garrantzitsua beretzat. Honek guztiak antzoki askotan lan egiteko aukera eskaini dio. Victoria Eugenian adibidez, berak sortu zuen elurra. Kursalen aritu da. Zaragozako, Kuenka edo Leongo auditoriumetan. Bilboko, Abaon. Bartzeloneako Liseumean. Madrilgo Teatro Realean. Zuritxeko antzokietan. Bolognan, Bruselasen, Bitxiko operan, Reimseko operan, Berlineko filarmonikan eta beste leku askotan.
Oholtza gainean pertsonaia asko antzesteko aukera izan du. Hots, Txirula Magikoko Sarastro, Don Giovanniko Maseto, Oteloko Ludovico, edota Lorca bera Granadan, etxean, gitarra kaxa, kantu eta dantza bidez. Batetik bestera abesten aritzeaz gain, zuzendari eszenikoa ere izan da hainbat lanetan. Telesaileren batean ere aktore aritu da, intimidaden esaterako. Malin ekoizpen artistikoko eskola sortu zuen, eta azken urteetan, Euskal Herriko hainbat dantza konpainiarekin ere, euren ikuskizunetan parte hartu du. Horrela, Node konpainiaren Arakno lanean parte hartu du, Labo Go 38 Me arrepiento lanean, edota orain gutxi, Asier Zabaletak gurean aurkeztu zuen, Mur, Krat ikuskizunean. Bere lana gertuagotik ezagutzeko aukera izango dugu gaurkoan. Gurekin baita hementxe. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Josu Jeregi. Arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko. Mugitu beldurri gabe mikrofonoa jartzeko. Bai, hola ondo? Horrela hobeto. Perfecto. Lehenengo galdera zuretzat. Lehenengo galdera nik egingo dut. Bai. Ba, ber, Bueno, gauz bat esan dezaket lehenua. Bai. Eskerrik asko, ze pari polita. Norbaiteko la orkestea baten burua, za? Bai. Eskerrik asko, benetan. Ez da ezer. Lehenengo galdera beti berdina izaten da. Saio honek bigarren kafea izena du, tarte honek kafe hutsa, eta nahi edo nahi ez, galdetu behar dizugu, ea kafea gustoko duzun. Asko, Asko? bai. Gehiegi batzutan, bai. Ara? Bai, laguntzen du egunak aurrera botatzeko batzutan, así que bai, kafe aurrera. Ba, Akaso- kafe zalea. Kafia nahi duzu? Ondo nago Ez, ja. bale. Bai, oso Badaezpada. gustora. Bai, Eskerrik badezpada. asko. Ba, bueno, orduan kaferik ez baduzu nahi, lehenengo galdera egina, galdera garrantzitsuena egina, Bai. orain bagoaz Aurrera. lokatzetan murgiltzera. Bueno, basieratik hasiko naiz. Txikitatik, ez, abesten ibilizara Orfeoian, 14 urte zenituela uste dut, Orfeoiko gazteena zinela, beti gustatu izan zaizu abestea hainbeste. Bai, bueno, abestea hasieran ate bat izan zen niretzako. Ikastolan ningon, hango irakasle batek proposatu zian berak abesten zuen abes batzan sartzea, eta abes batzoi Orfeoia zan. Eta etorri zen, niretzako 14 urtekin bilatzen zuen leku hori aurkitzea, ez da, nola bait. Jendeak aurkitzen du lagunetan, futbolean, gauz ezberdinetan, eta niretzako batean izan zen, baina ez nun bilatu. Iritsi zen, eta holas izan bai, Orfeoiak behar zitun jendia bere urte hurrena egiteko, zen kriston agenda zeukaten, jendia materra da, orduan norbaiteko oporrak iristen diamon, limite batea. Eta jende bila zeuden, eta esan nun, venga, aurrera. Eta holas izan, bai. Eta hor ikasi nun zer zan abestia. Eta hor bihurtu zen zure pasioa? Izan daiteke? Bai, batez ere netzako izan zen lehenengo lekua non eta nizeo zer berezia nukan. Orduan, eta berezioi nire abotsa zan. Eta orduan, esperientzia kristona izan zen urte horietan, batian aurkitzea zeo zer, gaina oso konkretua, eta zurekin hainbeste akana, eta bai, niretzako oso nire abotsa identidadea bilakatu zen, eta nola bait, konstruitu nahi nun, zeo zer, horren ingurumenean. Eta ikasketak egin zenituen, hemen adibidez, humanitateak ikasi zenituen Deuston, okerrezpanago, baina gero kanpora joan zinen Holandara, Suitzara, ikasten aritu zara urtetan. Bai. Humanitateak alde batera utzi zenituen pixka bat? Bai, Edota- garai hartan ezan gaur egun bezala, horrek badakit pixka sartzen nahuela, baina nik esaten garai hartan abesten ikastea ezan hain erresa, oain dakagu musikene, oain dakagu gauz pila bat, garai hartan erabaki nahiko potentea zan, eta netzako zan etxetik irtetzea, eta beste herrialde batea jutea, baina oso urruneko herrialde batea. Orduan, denbora pixka bat hartu nuen erabaki hartzeko, eta
denbora horretan egin nun humanidades de enpresa. Gaur egun eskertzen dut, zeren, kontratuak eta ulertu itzazket, eta beste baita ere produkzio lanetan ibili naiz, eta baita ere, nola konektauta ikusten dut alde hortakin. Así que, erabaki hartu nuenian, esan nun aurrera, eta bai, hasi nintzen Londresea juten, lehenengo urtia, eta saiatu nintzen biak kombinatze, baina zinezkoa zan. Zea Superman. Eta Orfeoien, eta bezbatza bat zuzentzen, eta Eta azkenean erabakia hartu nun, eta jo nintzen Holandara, buru belarriz, musika ikastea. Eta horraz izan dana, bai. Urte bat pasatu nun Holandan, beste urte bat Suezian, eta ja, hirugarrengoan erabaki nun ikasi nahi nun. Eta hori izan zan Suiza. Ez da inor Superman, Ez. Inork ezin du, dena ezin da. Ez, dena ezin da, aukeratu behar izaten da. Eta nik pertsonaia asko aipatu ditut, eta jakin nahiko nuke nola prestatzen den horrelako pertsonaia bat, zesta bakarrik abestea, da interpretatzea, gorpuztea, ez? Da oso lan borobila, ez? Guztia, osoa. Nola egiten da hori guztia? Beira, ni Suizera junintzanian, ni junintzan kontserbatorio batera, eta aina zagon, kontzentrauta, zuk esan dezun bezala, interpretazio historikoan. Zer esan nahi du horrek, fijatu behaz dela, zein dan kontestua, zein dan nola egiten zan musika, zein ez dazkagu kronikak, ez dazkagu diskaik, ez dakigu nola egiten zan musika hori, eta guzti hori landu behar dezu. Ni operara iritsi nintzanean, sistema berdina erabiltzen nun. Esaten nun, zein dan pertsona hau, zenolako egoeran zegoen garai hartan, eta batzuetan, libretoak esaten zu, baina bai beste batzuetan, unibertso guzti hori eszenako zuzendariaren eskuetan dago, eta unibertso hori berarena ezagutu behar duzu. Eta batzuetan ez da berdina flauta magika klasiko bat egitea, edo flauta magika berri bat egitea, eta batean zure pertsonaia aldatzen da. Orduan, niretzako da, pixka, gizarte, zehozer aurkitzea, non eta pertsona hori bizidan, eta zein dian bere impultsoak, eta ze kontatzen duen historioan. Eta zuk ere egin duzu, zuk abesteaz gain, zuk ere batzuk zuzendu dituzu, eta orduan rol horretan zaudenean zer da bilatzen duzuna normalean, edo nola egiten duzu lan beste aldetik? Ni normalian beti saiatzen naiz, badaude partiturak behin eta berriz bueltatzen zarenak, ezta? Klasikoak, Traviata ez dakitzen bat aldiz abestu dudan, zuzendu dut, flauta magiko, badaude hola klasikoak, ezta? Orduan, ni beti iristen naiz, bai zuzendari eta bai interprete bezala, momentu batera non eta aurkituko dudan mezu berri bat. Eta hori niretzako pasioa da. Eta batzuetan aurkitzen duzu mezua musikan, beste batzuetan aurkitzen duzu mezua historia dramatikoan, beste batzuetan zure egoera pertsonalan, eta eraman nahi duzu, baita ere obra horrekin dana batea, baina niretzako beti mezu bat egoten da, eta normalian ni bakarri jakiten dut mezu hori. Bai. Eta saiatzen naiz montatzen ni beti esaten dut. Osea, ni txikitan ez nintzen panpinekin ibiltzen, orduan gaur egun zuzendari bezala da mi cajita de muñecas. Bai. Eta horrekin jolasten dut. Eta, jolastu. Bai, Bai, niretzako da nola bai, nire instrumentua nik behar dudan esateko. Reanimar los jardines, sentir en los pies los bailes, recoger fracasos al vuelo, luchar otra vez por el juego, que todo lo vuelve posible, jugoso, mutable, sensible, así lo quiero para mí, profundo y ligero, así en este... Txoritxo batek galdera bat utzi digu zuretzat. Entzun nahi duzu? Noski baietz. Hemen doa. Kaixo Josu, nik dantzari bezala galdetu nahi nizun, ea nola izan zen dantza eta ahotsa bateratzea, eta zer den hortaz, gehien gustatu zaizuna edo gehien kostatu zaizuna ere. Ainhoa Usandizaga dantzaria da, gainera uste dut bere lana ikusi zenuela joan den astean, La Casa Bazian, aipatu zigun, eta bera batez ari da Murkrat lana ikusi duelako, gero hitz egingo dugu honi buruz, baina pixka bat, ea zer diozun bere galderari buruz. Beira, niretzako
Azteko ez dut asko pentsau, eta beti jarri naiz norbaiten eskuetan, eta honiretzako izan da lasaitasuna. Ni banekin zere egin nezaken, nire agotxakin, eta banegon preste egiteko, beste dozeinek eskatzen zian egiteko. Lehenengo gauzan niretzako izan da, bai ritmoa, bai harmonia, eta bai arnasketa, zen ni azkenian, abeslari bezala, ni naiz airezko instrumentu bat, eta kontzeptu horiek batez izan dira oso berriak. Zen azkenian, bueno, bai beste produzioetan, beste repertorioekin ibili naiz, edo beste era ezberdinekin, Murkrat produzioan, musika barrokoa abesten nu, orduan niretzako musika hori oso ezaguna zen. Eta batian, arnasketa aldatu behar da, abesten dituzun lineak aldatu behar dira, eta izan da, nolabait, ni lan asko egin den nire aldeetik, nire gorputza berriz ezagutzen eta ezberdin batera erabiltzen. Eta oso interesgarria izan da, baina izan da proba error, eta bueno, pazientzia asko aurrean neuzkanekin. Baina, bueno, beste sistema bat aurkitzea, zeren gorputza ezin da, beste era batera erabiltzen da, dantza egiteko edo abesteko, hori argita garbi dago, eta bat ez diafragma, eta arnasketa, orduan izan da, erditarten leku bat aurkitzea, eta baita ere eskatzea laguntza batzuetan koreografikoiei, esan ez, hemen maidazu laguntza, zen behar dut hola egotea, eta orduan elkarrizketa asko. Asier Zabaleta koreografoarekin orduan elkarrizketa asko egonda produktu, emaitza honetara iristeko. Bai, hemen honetan konkretuki, zeren baita ere abotsaldetik oso reto bateo izan da netzako, beti abestu dut bajua bezala, abotxauekin. Eta batian Asierre proposatu zian igotzea estenatokira kontratenorre bezala abestea. Horrek esan nahi du, falseteko registrostan abestea. Inoiz ez. Beste aldetik, mikrofonoa. Inoiz ez. Begira. Orduan, erronkak. Bai, izan da nola baitare, astea idazten gauz oso ezberdin batekin, baina ezagututan edukan musika batekin. Orduan, ni horrekin ja, seguru sentitzen nintzen, eta beste guztiarekin izaten, guazen aldatzea. Eta, 53 urtekin norbaitek olako reto bat proposatzean, etzako da, beti bilatzen dudana. Ze hona. Nik ez dut oraindik ikusteko aukera izan, eta gainera irakurri ditudan kritiketan, eta ez badago aipatzen da momentu bat oso esanguratsua zu uste dut erdian, eta besteak inguratzen, eta badut gogoa ikustekoa, baina oraindik ez dut aukerarik izan. Eta gainera, interpretatzeaz gain, jantzitegiaz ere zu arduratu zara kasu hontan. Bai, asko erabiltzen dudan hitz bat, urrengo korako bilatuko nola esaten dudan euskeraz, baina reto hitza asko erabiltzen dut. Erronka, bai. Barkatu. Asko gertatzen da nire bizitzan. Eta azkenian, proposatzen diatenean edozein gauza, ni beti berdina pentsatzen dut. Zu proposatzen baldin badiazu. Zure erazoa da. Nik ez dizut ez esango. Guazen aurrea. Eta holatan bukatu dut baita ere jantziak egiten atzengo boladan. Parte hartu dut Valentziagako urrengo seriean, jantziak egiten. Disney kateako duna. Egin ditut Murkradeko jantziak baita ere. Me arrepiento, espero de baita ere Jon Estalak ustea baita ere jantziak egitea edo zez egitea. Bai, esan behar dut, Donostira iristea, bueltatzea, zen urte asko egon nintzen kanpun. Donostira bueltatzea izan zen, proposamen berrieko merkatua, netzako, eta ezin naiz poziago egon. Zen iritsi nintzen, zarzuela zuzentzea. Ja, begira. Eta begira, non sartu zaren, orain zenbat gauza ezberdin egiten ari zaren, ez? Bai, baita, dakizunez geho, oso elkar sentitzen naiz labo eta node unibertsoarekin, eta hortan baita ere, beste lan bat da, ez da? Hainbeste erabiltzen den hitza bezala,
parte hartzea zure kultura sarean edo nolabait, netzako ateo izan da Node eta Labo. Eta bueno, beste alde batetik egiten duzu kontaktua kulturakin eta dantzakin eta arte eszenikoekin, baina oso interesgarria baita. Orduan hori izan da, ona etortzea zarzuela egitea, geho produkzio maietan ibiltzan, oain dantzaria bilakatzea nahi dute, bazen aurrea. Zeona, oraintxe bueltatuko naiz pixka Jon Estala, Node eta Labora, baina da ezpada denbora kontrolatzearren. Hau irakurri dizut, esan zenuela behin, eta Donostiarekin lotuta eta hiri honetara iristearekin lotuta, zure desiotako bat omentzela, hiri honen, edo Donostiaren kasu honetan, eszena aldatzea, eta horretarako ikuslegoari galdetu bartzaiola zer nahi duen. Oraindik uste duzu beharko litzatekeela hiriko eszena hori aldatzea? Aldatzeko asmoa izatea beti. Aha. Hoi beti. Gaur eta bihar, beti. Asmoa beti izan behar dugu. Donosti, Gipuzkoa, badaleku bat nolabait, gustatzen zaiona gauzak esartzea. Eta lasaitasuna eta komodidadea aurkitzen du, nolabait jakiten baldin badu, beti egongo dela jatetxe hoi beti, eta beti jarriko dituzte legatza berdinak, edo beti egongo da Orfeoia abesten, edo beti hori gustatzen zaigu guri. Eta hori niretzako, bere arriskua dazka. Oso polita da, zen azkenean dazkazu jente aktiboak nolabait, baita ere historia kontatzen dutenak. Baina kontuz, beti begiratu agian agente horiek baita ere, garbiketa bat eman behar zaie edo. Eta alde hortatik beti pentsatzen dut. Ez dut, geho bestela juten zea bulegoetara eta jendeak esaten ez dan aldatu nahi duzu. Ez, batez egin pentsau, ea aldatu behar dan edo ez. Eta hori beti presente izan. La calma más suave del río, porque se vuelve tormenta y frío. Nik uste beste egun baten gonbidatuko dugula berriz Josu eta besteko edo zerbait egiteko eskatuko diogula. Ze akaso gaur ez da eguna ez dugulako egokitu, ez da, Juri? Noski hemen guri gauzak txukun egitea gustatzen zaigu eta materiala badaukagu gauzak txukun egiteko, prestatuko dugu beste batean eta Baina galdetzen jarraituko dut. Berak baiezko amaten. Bai, nila zuzenean esan dut, baiezko aman izan balu bezala. Baina, esan du erronkak eta baiezkoa, uste dut, bertuko dugula nola bai. Barru nago. Hala ere, mi esker jartzen ez musikagatik. Oso polita. Entzuten ari garen hau, da Kemas, Ede eta Joel Lopezena. Y dueles. Aipatu dugu lehen, Node eta Labo aipatu ditugu eta oso lotuta zaudela beraiei. Jon Estala hemen izan genuen, baina esango nuke iaz izan zela iazko ikasturtean. Orduan, ez dakit pixka nahi duzun aurretik agian Oiana, guk denboraldiak dauzkagu ez ikasturteak. Bai, nik ikasturteka lan egiten dut barkatu egia dago, Juri. Denboraldian, 3. denboraldian, orduan. 2. kafearen 3. denboraldian, Jon Estala, moian, oztuta. Ai, andereño, bai. Orduan, zentra gaitezen. Konta eguzu pixkatagian zuk zer den Node edo Labo, entzulek igual pixkat ezagutu dezaten, eta gero me arrepiento lan hau, ea zer den. Beira, Labo, berez, Labo, bi Labo dazkagu Donostin, eta dia Labo eta Labo XL. Eta, Labo sortzen da, hasieran, lekua emateko, produkzio barne daude noa indikan, bukatu gabe edo dauden prozesuak aurkezteko aukera bat, ezta? Eta bilatu beraientzako estenatokiak eta lekuak. Eta hori hori da Labo, eta gero baita ere, laguntzak ematen ditu, edo pixkat apoioa ematen du olako proiektuetara. Eta gero, badago Labo XL, dala, proiektu batzu horiek iristen dira Labo XL-era, aurkezteko nola bukatu dian, eta ikusi ezakezu beraien transizioa eo, eta baita ere, ekartzen ditu leku guztietatik proposamenak, eta hori ja konzentrauta,
bueno, iritsiko gea ona iristen danean urtean, baina adibidez urrengokoa da apirilako 27an, hor dago labo txiki bat. Hor aurkeztuko da, indikan prozesuan dagon lana bat, eta ona kontan barkatu baina aipatu behar dut, da Emilio Manzano, nire anaia bezalakoa, maitatzen dut, bihotzez, eta aurkeztuko du kriston pieza bat, volverse pequeño, eta ezin dezuten galdu. Ba, begira, apirilaren 27 osteguna da, begira, egun primerako eguna, hemendik joan, eta Emili netzako, bueno, familia bezala da, hortxe gongoea. Eta ni horrek, hasi nintzen labo ekizelen, Ana Barranteseri, pixkat laguntzen, produkzio mailan, eta, bueno, azkenean ezagutzen gea, Donosti txikia da, eta proposatu ziaten, eta horraz izan nolabait, erlazioa, eta geho, iritsi izan Node, eta Node da, produktora bat esateako, eta beraiek bai egiten dituztela beraien proiektuak. Ez bestiak ekarri hona, bai beraien proiektuak aurrera bota. Eta beraien proiektu bat izan zen Arakno. Oso proiektu pertsonal bat, Jon Estalarena, eta, bueno, Jon Estala eta Bion arten momentu baten sortu zen magia, ezagutu ginean, eta beti geneukan buruan zeozer elkarrekin egiteko, eta Arakno iritsi zen, eta hor murgildu ginean, kriston esperientzia, niretzako oso esperientzia polita eta gaina, bueno, gauz oso ezberdinak egin ditunak, esan dezaket lehenengokoa izan zela. Eta, bueno, eta gero etorri izan me arrepiento. Eta me arrepiento da, berriz ere, bueltatzea momentu hortara, non eta esan genuen gu biok elkarrekin lan egin nahi genula, ez genuna lortu Araknon zen, azkenean Arakno izan zen pieza oso koral bat, oso handia, eta ez genuen olako harreman bat lortu, eta behar genuka, eta esan genuen, ze behar dugu, eta, bueno, horkitu genuen, nolabait, jolastoki bat, eta jolastoki izan, lehenengo ideia, gure lehenengo ideia, eta nolabait, Araknotik konektatzen, me arrepiento. Bueno, da mutu ginean, denborak gehiota izatea, eta horregatik, hasi dugu urrengo pieza. Eta pieza honen prozesua edo erakutsi zenuten abenduaren 29an, okerrezpanago ez? Bai. Duela hilabetetxo batzuk, eta jarraitzen duzu lan honekin, gero ondo edo aurkezteko, agian labo ekiselen. Izan daiteke, bueno, aukeratzen bada edo dena delakoa. Izan daiteke hori prozesu bat, ezta? Bai, esan behar dugu prozesu oso freskoa izaten ari dela me arrepientorekin, zeren aukera izan ditugu aurkezteko prozesua hainbat lekuetan, Bilbon aurkeztu genuen lehenengokoan, eta indikan bakarrik 3 asteko lanakin egoinan estenatoki batea, gero labo izan genuen, eta bueno, da bapatian Jon eta Biok konektatu dugu publikoarekin, bakarrik hori esan dezake. Niretzako opera bezlari bezala beti dago distantzia gehiago, eta dakazu rola, dakazu pertsonaia, bueno, beste distantzia bat dago. Eta Jon Estala baita ere, publikoarekin beti bere harremana izan da, beste leku batetik. Eta bapatian aurkitu dugu beharra publikoarekin, esaten nuen bezala, publikoarekin konektatzea, eta obra hau pixka horretaz doa. Horrutzikoet. Osan da, bai. Cariño que ya no busca, no hay culpa. Eta Araknon eta me arrepienton gorputza erabiltzen duzu batez ere imaginatzen dut, ezta? Bai. Kasu honetan, horrek eskatzen dizu lanketa bat, entrenamendu berezi bat, edo nola lantzen duzue hori orain? Niretzako beti da, nik ez dakat memoria, gorputzako memoria bat, nik ez deto hilandu. Abotsa bai, ni abotsa hola egiten dut eta jartzen da bere lekun. Gorputzarekin ez, orduan ni beti olako pieza batekin dana bildu behar dut eta dana berriz konstruitu behar dut. Gorputzaren kontzeptua berriz berpiztu behar dut, nik ez dakat hola eguneroko konsientzia nola doan nire gorputza, eskerrik asko, bestela. Orduan, bueno, ni badakat emozioa, eta bai emozio aldetik piztutzen dela gorputza.
eta Araknon emozioa azkenean lortu genuen distilatzea eta, bueno, berriz egingo dugu Bat Bilbaon, eta denbora pasatu da, eta alara espero dut, emozio horrekin konektatzen dudanean, nire gorputza nolabait erantzutea espero dugu, erantzuko dula. Baina bai izan dela gorputza, bai mugimenduan, eta bai abotsan nik azkenean abesten dut, zeren leku guztietan esaten diate. Ez dezu abestuko bakar. Baina azkenean, beti abesten dut. Eta honakontan abesten dut, baina bai dela beste esperientza askoz gehiago fisikoagoa, Araknon adibidez, gorputzarakin. Orduan, beti dago konexio hori. Bueno, ikusiko dugu nola berriz eramaten digun eszenatokira, baina gogo guztiak. Bai, ez da. Bai. Azken minutuetan murgilduko gara, ibilbedik aurkeztu berri duen perimetroarena abestiarekin, beraien lan berriaren aurrerapen kantu bada, eta hori entzuten dugun bitartean, azkeneko galdera edo agurra. Ai, beti zalantza hemen, beti zalantza. Marako, gauza asko galdetu nahiko nizkioke, eta amaitzeko nik Maliko datu horri buruz zerbait jakin nahiko nuke. Bai, ni iritsi nintzen momentu batean eta nire profesioari beste zentzu bat eban behar nion. Ni lehengon lizeon abesten, lizeon kriston opera etxia, eta, bueno, ni bakarrik ikusten ditun joiak eta bisoiak nire publikoan. Eta beste zentzu bat eman behar nion, eta, bueno, nolabait musikak eta kulturak eraman nindun Malira, eta horregon nintzen urte oso bat, eta beste elkarrizketa bateako izan dezakeguna ez dut. Ze ona, bai, hasta, berak emandu erantzuna. Listo, urrengo elkarrizketarako. Bai. Eskerrik asko gurera tortzagatik. Zuei, eskerrik asko. Urrengoan kafea hartuko duzu. Bai. Perfecto. Eta abestu. Egia da. Guztietan abestu du, ontan libratu da. Vale. Gurean libratu da. Vale, hori urrengorako. Oiana, June, agur. Aio. Bihar hemen izango gara, arratsaldeko 4 eta 5, naiz irratian, hementxe zuekin kafea hartzeko zai. Bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.